2006 garren urtea, orduan hemen Euskal Herrin blogak, blogosferak, blogintzak da, pixkat nahiko modan hasi zen jartzen, hainbat jende hasi zen herritako blogak eta sortzen, eta gutxura bera, batzuk elkartu ginen, idea izan zen pixkat, legiri buruz, interneten zeon informazioa o jendek ikustezuna gure herriri buruz, guk ematea, hau da ez guztia inoi gure nolakotasunoi, nola geanoi beste batek azaltzea. Orduan, hasi ginen hainbat blog, batzen ez lehenengoa izan zala Tontokaletik, nik ematen hon blog bat izan zen, eta herriko ez dakit hainbat eragileen artean eta hitzen da bata beste, azkenen 10 bat edo 12 bat ola blog sortu genituen irrati bat barne. Izan zen herriko lehenengo irrati podcastak sortze genituen nahi gehitziten 2007 herriko eskolakoa. Eta gutxin txarri gehan ez herrin, izena hasi ginen jartzen, izen bat olak kolektibo horre, eta orduan txintxarri esfera ditu genuen.